Kaixo guztioi, ongi etorri gure podcastera. Gaurkoan, hezkuntzaren oinarri diren 3 kontzeptu nagusi buruz hitz egingo dugu: ekitatea, inklusioa eta hezkidetza. Gu, Aimar Etxeberria, Hendik Arana, Julen Etaio eta Eneko Elizalde gara, eta azalduko dugu zergatik direin hain garrantzitsuak lehen hezkuntzako testuinguruan eta nola lortzen diren garapen jasangarritako 4. helburuarekin. Gaur egun, eskolak ez du soilik eduki akademikoak transmititzeko funtzioa. Gizarte bidezkoago bat eraikitzeko tresna ere bada. Aimar, ekitatea berdintasuna al da? Ekitatea ez da berdintasuna. Berdintasuna guztiei gauza bera ematea esan nahi du, baina ekitateak pertsona bakoitzak behar duena ematea. Horrek esan nahi du ikasle guztiak ez direla egoera berean hasten eta beraz, laguntza ezberdinak behar dituztela helburu berdinak lortzeko. Adibidez, ikasle batzuek baliabide gehiago behar dituzte. Hezkuntza zailtasunak dituztenek, egoera ekonomiko zailetan daudenek, edo genero desberdintasuna jasaten dituztenek. Gainera, kontuan hartu behar da desberdintasun hauek askotan ez direla ikusten lehen begiratuan, baina eragin handia dutela ikasleen ikaskuntzan. Horregatik, ekitatea funtsezkoa da hezkuntzan, eta zuzenean lotzen da ODS 4arekin zeinak kalitatezko hezkuntzan inklusiboa eta bidezkoa bermatzen biltzen duen. Aniztasunari buruz, aniztasuna ez da arazo bat, aukera bat baizik, ikasgelan kultura, hizkuntza eta gaitasun desberdinak egoteak aberastasuna sortzen du. Ikasle bakoitzak bere esperientziak eta ikuspegiak ekartzen ditu, eta horrek ikaskuntza aberazten du. Irakasleek erritmo eta behar desberdinak kontuan hartu behar dituzte. Ikasle guztiek ikasteko aukera izan dezaten. Adibidez, talde lan kooperatiboak edo jarduera malgoak erabiliz, ikasle bakoitzak bere indarguneak garatu ditzake. Horrela ikasgela, inklusiboagoa eta parte hartzaileagoa lortzen da. Zer egin behar da ekitatea praktikara eramateko? Ekitatea praktikara eramateko baliabideen banaketa bidezkoa behar da. Horrek esan nahi du laguntza gehiago eskaintzea behar handiena duten ikaslei, adibidez, indartze saioak edo material egokituak. Gainera, garrantzitsua da irakasleek etengabe behatzea eta ebaluatzea ikasleen aurrerapena. Horrela, behar diren egokitzapenak garaiz egiten daitezke eta ikasleek ez dute atzerapenik pilatzen. Gainera, ikuspegi integrala behar da, hau da, ikaslea bere osotasunean ulertzea, familia testuingurua eta emozioak kontuan hartuta. Ikuspegi honek asko laguntzen du hezkuntza pertsonalizatuagoa eta eraginkorragoa eskainiz. Eta eskola inklusibo batek zer hartzen du barne? Eskola inklusibo batek ikasle guztiak barne hartzen ditu, bazterketarik gabe. Egia da, gainera, helburua ikasle bakoitza komunitatearen parte sentitzea eta aktiboki parte hartzea da. Horretarako metodologia aktiboak erabiltzen dira, hala nola proiektu bidezko ikaskuntza edo ikaskuntza kooperatiboa. Metodologia hauek ikasleen parte hartzea handitzen dute eta ikaskuntza esanguratsuagoa egiten dute. Gainera, duaren printzipioak aplikatzen dira. Informazioa modu desberdinetan aurkeztea, ikasteko modu anitzak eskaintzea eta ikasleen motivazioa sustatzea. Horrela, ikasle guztiek euren modura ikasteko aukera dugu. Zer aldiazu esan hezkidetzari buruz? Hezikidetza genero berdintasuna sustatzea da, estereotipoak gaindituz. Horrek esan nahi du neska eta mutil guztiek aukera berdinak izatea, inolako mugarik gabe. Horretarako, garrantzitsua da material didaktikoak modu kritikoan aztertzea eta rol sexistak saihestea. Era berean, teknologian dagoen genero arrakala murrizteko neurriak hartu behar dira. Eskolak giro seguru eta errespetuzkoa sortu behar du, non harremanak berdintasunean oinarritzen diren. Laburbilduz, ekitatea, inklusioa eta hezkidetza ezinbestekoak dira kalitatezko hezkuntza bat bermatzeko. Eskolak paper garrantzitsua du gizarte bidezkoago bat eraikitzeko. Benetako aldaketa lortzeko denon konpromiso behar da, irakasleak, ikasleak eta komunitatea. Hezkuntza bidez, etorkizun hobe bat eraiki dezakegu guztiontzat. Eskerrik asko entzuteagatik.